Kaixo guztioi, Lanbroa Kultur Elkarteak beste hitzaldiari afari bat antolatu du Bergaran eta horretxen berri emoteran ator. Orain dela gutxi arte, ezagutzen genuen mundua, leku gutxi batzuk kenduta, mundu egonkorra eta nolabait segurua zela esango genuke. Eta oreka batzuk mantentzen ziren munduko geopolitika ero nazioarteko egoera honetan. Eta egoera hori guztiok ezagutzen genuen, basekigun gure planeta hontako eze bastarretara izkun espada, edo nun zegoen arriskuak, eta ikusten ginuan baita ere, orain arte, konfliktor emate, gerra emat piztemazan munduko ez dakize bastarretan, bai nazioarteko erakundek eta baita estatu indartzuenek, saiatzen ziren bertan esku hartzen konflikto hori baretzeko, ero eteteko, edo beraien ondorioak arindu nahian. Gaur egun berriz, ezagutzen genuen ordena geopolitiko hori guztiz aldatu da. Mundua ja ez da egonkorra, ez da segurua, eta ez dago inungo horrekarik errespetatzen. Konfliktua saiestu beharrean, pasatzen da baita ere, nazio indartzuenek intermilitarra inungo oztopo ero disimulurik gabe erabiltzen dutela, beraien helburua lortzeko. Eta azken 80 urteetan ezagutu dugun egoera nolabait lasaia edo segurua dana hankaz gora dago. Eta horren adibideak dauzkagu alde batetik Rusia gerran dagoela Ukrainiarekin, 4 urte daramatzate gerran. Txinak, nahiz eta ez izan oso ageriku ero ez agertu gehiagitan teleberritan bere mugak gainditu nahian dabil, gehien bat itxaso aldera. Israel inungo mugari gabe dabil intermilitarra erabiltzen bere inguru guztien. Eta estatu batuak, Trump presidente denetik, konflikto batetik bestera doia, ezagutzen ez genuen imperialismo bat bultzatzen. Eta hor dauzkagu bere portaeraren adibideak, hasiera batean presidentzia hartuta berehala merkataritzari buruzko arantzelak zirela eta gero Kanada estatu batuetako estatu bat gehiago bihurtu nahi zeban, Groenlandia ere bere ganatu nahi izan dau, Venezuelan zer egin duen ikusi dugu, jun bertako presidentea atxilotu eta handik eta kartzelan sartu, eta orain Irani tokatu zaio. Eta gainera Trumpek, guztio gutxi balitz, kolokan dauzka nazioarteko hainbat erakunde orain arte euskagunak bere lana egiten. Nazio batuak erakunde eta bere azpitxan dauden adibidez errefusietuen aldeko agentziak eta OTAN erakundea ere kolokan dauka. Eta Kuba ere kolokan dagoen bezala. Eta bat edaki urrengua zer izango den. Eta zer dago guzti honen atzetik? Bueno, interes jakin batzuk daude, eta horien artean ez da txikixena gero eta gaur egungo teknologiaren dako gero eta pisu handiagoa duten lur arraroen kontrola. Eta azpitik dagoena da, munduko bi nazio indartzuenen arteko lehia, Estatu Batuak eta Txina lur arraro horiek kontrolatu nahian. Lehia horrek sortzen dituen azpijokoetan kokatu daitezke begien erroren dauzkogun hainbat gerra eta konflikto. Eta guzti hau, eta gehiago, azalduko dizkigute datorren ostiralean, apirilaren 17an, Bergarako seminaritxoan, atzaldeko 7etan izango den hitzaldian. Hitzaldi honek lehenengo aldiz guretako 3 islari izango ditu. Beraien arteko solasaldi moduko bat egingo dute, ez da lehenengo aldixa, 3 egin dute antzarako zerbait Bilbon, eta orain Bergarara ekartzen ditugu, eta 3 islari hauek, ezagunena Mikel Reparaz da, EITB-ko nazioarteko saileko arduraduna, kasetari oso ezaguna, eta kasualidades, ala ez, pasa den abenduan munduko puntu beroenei buruzko erreportai bat argitaratu zuen, eta 5-6 puntu aipatzen zituen, eta Hormuz hor zegoen. Gaur egun
Danon egunkari guztietan daukagun Ormuzeko itsas pasabide horren kontrola, pasatze debekua eta abar, oindala lauila bete, Mikel Reparategia ipatu zuen munduko puntuik beroena bezala, eta orduan, oindara lauila bete, ez egoen inungo istilurik iranekin, ageria mentzat. Eta, agian, erreportari hori errepasatu beharko dugu, jakitzeko urrengoa ze gertatukoen, ero nun gertatuko den bentsat. Mikel Reparaz gain, daukagu beste islari bat, Borja Macías deitzen da bera, Euskal Herriko Unibertsitateko doktore irakaslea, Txina eraikitzen ari den hegemoneri buruz idatzi zuen bere tesia, eta nazioarteko gaietan aditu bada. Eta hirugarrena, beste biekin batera, Natales Heron, Deustuko Unibertsitateko doktore irakaslea, nazioarteko zuzenbidean eta giza eskubideetan aditua. Eta hirurek emango dute itzaldi solasaldi bat, Bergarako seminarioan, apirilak 17an, atzaldeko 7:00. Sarrera librea da, eta ondoren egongo da soziedade baten afaritxo bat islariekin batera. Nahi duenak apuntatu daiteke, baina mesedez jarri gurekin harremanetan, web horrexan bitxartez ala 610-289-744 telefonora dituta, afariko erosketak eta prestaketak hobeto egiteko. Eskerrik asko.